Leire Mugerza naiz, Mutrikuarra, eta Ale Artibai ikastetxeko bazkidea naiz, lan bazkidea. Bertan irakasle bezala nabil azken urte hauetan, eta baita 2010-tik Eroskiko Kontseilu Errektorean, 2012-tik bertako presidente bezala, eta aurtengo urtarrilean batzorde iraunkorreko eta kongresuko presidente bezala aukeratu izan naiz. Le Artibai ikastetxea da, gaur egun ikastetxea, baina bere sorreratik zen Le Artibai eskualdearen garapenaz arduratzen zen lekua. Bertan tikan erten zen ikastetxea, Le Artiker garapen zentro teknologikoa eta Azaro Fundazioa promoziora garapenarekin lotura daukana. Orduan, bertan irakaskuntzaz gain beste gauza asko egiten dira eskualdeen garapenarekin konprometituta. Eikan egin ditzala beti izate dut kooperatibista, bertako pertsonak eta bertan aukeratu izan nintzenean presidente bezala, horrek ja eman zidan barrutik bizitzeko aukera. Orduan, eikan esate dut izan zela nire hasiera eta nire lotura handiena. Eta gero hortik justo Le Artibai ikastetxera pasabentzan zuzendaritzara hasieran, eta hor ja ginun lotura arraigoarekin. Horrek eskualdearen garapena ere oso landua zeukan, eta gaina ze garrantzia zeukan hezkuntzak. Eta gero Eroskin egin ditudan denbora hauetan, hori izan da benetan ikustea, balore guztiak behar diala, eta modeloak erantzun eman diezaiokela edozein egoerari denbora zaienetan ere. Orduan, nik kooperatibista egin naiz nire esperientziak demostra duelako zelako garrantzitsua dan eta zela konektatzen duen nirekin. Harritzen nagoena, eta beti esaten du da, gaur egun irakurtzen ditut bere esaldiak, badakit lenguaia guztiz aldatu behar dela, baina ze zentzua daukaten. Ezin dut sinistu askotan orain dela hainbeste urte esan ziren gauza horiek esatea, Eta bere ekintzak dagoena, Mondragon da, bere oinarria Arizmendiarretak ez bakarrik diskurso edo pentsamendu euskalako baizik eta ekintza dara bialtzen zituelako gauzak, Orduan, gauzetan zeukan koherentzia hori eta hain aurrerakoia berritzaia izatea zen momentuaretan oraindik harritzen egon gauza bat. Eta benetan diotzut, bere esaldiak oponentzia bat edo zer behar dutenean, beti bilatzen dut esaldiren bat lotura zuzena daukala behar dutenak. Modeloak ematen duguna da, separakeo zertarako gauden. Eta gero zela egin behar dian gauzak pertsonekin, konpartituta, kooperazioan, aberastasunaren banaketarekin. Orduan, hori garbi ukitza edo zertarako balio du. Nik uste dut gaur egun daukagun gizartean gertatzen ari dian gauzekin, inoiz baino presentzia gehiago daukela, balore gehiago dauzkabagula gure egitera hauek. Orduan, dozein tipo enpresarantzako nik benetan sinisten baduzu hau dela gure gizarteak behar duena, nik uste gure modeloak erantzun ematen dutzala dudari gabe. Gazteei uste askotan ardura edo responsabilitate gehiegi ematen diegula, etorkizunerako zuen ardura oraingo gazteak, eta nik uste dut oraingo gazteei alderantz izan behar zaiela aukera pila badaukazela, oportunitate pila badaukela eta etorkizuna beraiena dela, baina ez ardura aldetik baizik eta aukera aldetik, era positibo batetan, eta aukera horien artean modelo kooperatiboak beraiek dauzkaten inkietude batzuri erantzun ematen badutze apostatzeko. Nik behintzat horrela bizio eta aukera pila bat erantzuten dituztela gizarte honek behar dituenari erantzun emateko.